bertako historikin asko gozatzetelako, gai jakin batzun ingurun gehiago jakiteko, ikasteko, eta gero euskaran alde ikia daukagun beste erabat gehiago darako, hizkuntza aberasteko. Eta zuri ere gustatzen zaizu, ezta? Bai, zuk lehen hori txikitan irakurtzen zen izan dagoen eskolan ikasieten ez irakurtzen. Oaine honek irakurtzen. Eta oain irakurre dezunetik zen gustatu zaizu gehien. Asko gustatu zait, Eider Rodriguezen bihotza handiegia. Gustatzen zait idazle honen idazteko era, bere ipuinetako txoko eta protagonistak eta ezagunak egiten zaizkit. Eta zuk nolakoak irakurtzen dituzu? Eskolako mediatekatik lagunak esate dizkidaten liburu politiak nola horiek hartzen. Eta liburutegitik nolakoak hartzen dituzu? Gure txokotzik prestatuta dauden liburuk hartzen. Lur eta holako gustatzen zaizki. Bai, lurrekin ikusten zaite etxean. Netzako irakurtzea irudimena lantzea da. Netzako irakurmena netzako momentu bat hartzea da, eta eguneroko inbiarrak alde batea utzi eta gozatzea.